Kaixo lagunok, gaur Dragoiaren bustana deituriko liburua irakurriko dugu. Emozioak bilduma barruan sartzen da, eta hau konkretuki amorruaren inguruan hitz egiten du. Amorruaren emozioa hobeto ulertzeko liburua proposa izan daiteke. Goazen elkarrekin ezagutzera. Aurrera. Dragoiaren bustana. Xabier eta bere adineko beste ume asko kromoak trukatzen ari ziren. Hori baitzen modako jolasa. Xabierrek amari esan zion: Ama, kromo gehiago nahi dut. Mordoa daukazu, dagoeneko? Erantzun zion amak. Xabier azerretu egin zen. Ukabilak itzi, hortzak estutu eta lurraren kontra kolpeka hasi zen oinekin. Hain gogor jo zuen, dragoi bustana atera zitzaiola, eta aurpegia zutan jarri zitzaion. Xabier etzen konturatzen gertatzen zitzaionaz, eta bere gelan sartu zen. Pirata ontzia lurraren kontra jaurti zuen, eta itsasontzia txikituta geratu zen. Apurtutako itsasontzia apurtutako jostailuen bazterrean geratu zen. Eta Xabierrek alde egin zuen. Orduan, pasillotik itzulipurdika hasi zen bera bakarrik. Sofa gaineko eta bereoeko kuxin guztiak ilaran jarri zituen eta tontor bat egin zuen. Tontor gainera igo zen eta itzulipurdika jaisten hasi zen. Bere aitak, ikusi zuenean, kusinak bere lekuan usteko esan zion, eta Xabier berriro azerretu zen. Bere gelara joan zen korrika, eta lurrera jaurtitzeko beste jostailu bat hartzera joan zenean, bat ere etzegoela ikusi zuen. Oh! Lurrean etzan zen, eta esku eta oinekin kolpeka hasi zen. Zarata baten oihukatzen zuen bitartean. Bapatean, dena ilunpean geratu zen gelan, eta Xabierrek, harrituta, kobazulo baten barruan aurkitu zuen bere burua. Inguratzean, bere jostailuak aurkitu zituen, berbetan ari zitzaizkionak. Nik ez daukat hilerik. Orain ez naizia da lehengo panpin polita. Nik ez daukat gurpilik. Ezin naiz izan lehen nintzen lasterketa autoa. Nik ez daukat bururik, Ezan zuen errinozeroak. eta ez dut ezer ikusten
eta bazter guztiak jotzen ditut. Nik misio berezi bat daukat, gehitu zuen soldaduak. baina ez daukat tankarik eta ezin izango dut bete. Nik ez daukat asalik, Esan zuen ipuinak. eta irakurtzen nautenean ez dute jakingo nire izenburua. Orduan, Xavier bere jostailuak konpontzen hasi zen. Panpinari ilea itzatzi zion, eta gainerakoei faltatzi zitzaizkien atalak jarri zizkien. Autoari gurpilak, errinozeroari burua, soldaduari hankak, liburuari azalak, eta pirata ontzia berriz ere muntatu zuen. Xavier, hain harrituta zegoen, ez zekiela zer egin. Triste jarri zen orduan, bere haserre guztia desagertuta zegoen jada. Orduan, buztana desagertuz joan zitzaion, eta egun argiak logela bete zuen apurka-apurka. Eta horrelaxe ikasi zuen Xabierrek. Batzuetan oso azerraldi handiak izaten ditugula, eta gero azerrea joan egiten zaigula. Eta hala bazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan. Eta atera dadila zuen herriko plazan. Disfrutatzea espero dut, eta hurrengora arte, musutzu erraldoia guztioi.